Eta behin, egunon eta ondo etorriak Prentsaurreko berezi honetara hurbildu zareten guztioi. Beno, Gabonak ate joka dauzkagu, gezurra moten dago, ezta? Baina hor, bueltan dauzkagu. Garai berezia da guztiontzat, familian eta lagun artean gozatzeko parada. Benetan, egun garrantzitsuak dira mundu guztientzat, orokorrean bizilagun guztiotzat, dendarientzat eta nola ez, por supuestísimo, gure txikientzat. Gaurkoan beraz, gero eta gertuago dauden Gabon egunak eta ospakizunak kontutan izan nahi ditugu eta elorrizon burutuko ditugun ekimenak edo Gabonetako programazio berezia aurkeztuko dugu. Egia esan ez dizuet gauza berririk esango denok dakizuenez, ezoiko egoeran ospatu beharko ditugu aurtengo Gabonak, postasunez jakina, beti postasunez, baina erantzukizunez jokatu behar dugula ahaztu gabe. Nire partetik ez naiz gehiago luzatutuko eta nire ondoan Julen Elazkano kultura jaiak eta gazteriako zinegotziari hitza emango diot eta berak azalduko dizkigu ekimen berri, ekimen guztionen berri, bai? Dakizuenez, Prentsaurreko honen helburua da aurtengo Gabon berezi hauen berri ematea, pixkatxo bat ze programazio daukagun esku artean egoera berezia kontuan izan da, eta berrikuntza txikitxo bat oso azpimarragarria dana. Dakizuenez aurtengo egoerak ez tozku baimenduko urteroko programazioa aurrera eramaten, honek ez du esan nahi, batez ere etxeko txikienak albo batera utziko ditugunik eta ez dugunik beraientzako programaketa berezi bat antolatuko, ez? Horri helduko diogu, hori mantenduko diogu eta alde neinean, umeen ilusioa berpiztea eta mantentzea da gure helburuetako bat eta horri ekingo diogu. Olentzeroren etorrera ere antolatu dugu eta horren berri ere eman nahi dizuegu oso importantea delako ondo azaltzea zertan datzan ekimena eta denon parte hartzea eta erantzukizuna Mariak esan duen bezala bere bizikoa delako dena ondo ateratzeko. Orduan, labur-laburra azalduko dizuet, Arriola Kultura Elkarteak antolatzen duen Gabonetako programazio berezia, 6 ekimen desberdinez hornitua dago eta izango litzateke abenduaren 13an igandea, antzerki familiarra, tartalo izaneko antzerki familiarra izango genuke, abenduaren 20an igandean, zinema daukagu Baiala, una aventura magika izenekoa, abenduaren 23an La Inocencia izeneko zinea daukagu, DBH-ko ikaslei begira, kinu bat egin nahi izen diegu nerabei ere bai, eta beraientzako programazioan barne ekimen bat ere antolatu dugu. Abenduaren 23an antzerkitxo bat antolatu dugu Olentzeroren gutunak izenekoa, eta data gerturatu ahala, pixkat ambientea girotzeko, ez da? Abenduaren 27an ipuin kontaketa eta margoketa zuzenean ikuskizun bat programatu dugu, Izarretako Lore izena daukana, eta abenduaren 29an divertidantza ikuskizuna, animazioa izango litzateke, ez da? Musika, jolasa eta dantza uztartzen dituen ikuskizuna. Hau da, albo batetik, Arriolan umei begirako, umei eta nerabei kasu honetan, bideratutako Gabonetako ekimen bereziak, ez da? Beste kontu bat eta aurreratu nahi dizueguna da, abenduaren 24an, Olentzero eta Mari Domingi ikusi ahal izango ditugula, ez ohiko formatuan. Zein datorre hemen baina? Sorpresa! Aurreratu zarete! Egunon! Kaixo, zer moduz? Ondo! Oso ondo! Datozela eta pozik gaude! Ez da zentzena? Pena txiki bat, umekin ezin garela plazan egon. Bere kontutxuek eta kontetak entzuteko zuzenien eskaerak, baina badaukago beste proposatxon bat. Horrela izango da, eta horrela da. Beraz, traktor hartuko dugu eta kalez kale joango gara denak agurtzera. Hori bai, zuek etxeetan, epeletan, eta baina argiotik edo beti begiratu eta elkar ikusiko dugu. Baina, eta gutumena nola ingo dugu ba? Beti ongo da gure ondoan jentea prest dagoena gure gana altzeko gutun txiki bi. Aire emango dizkiete orduan.
Bale, gu behintzen saiatuko gara zuen eskaerak betetzen. Danak ez dakit, baina saiatuko gara. Bueno, ondo izan. Guk ekin beharrak dauzkagu. Eta uste zaituztegu, Oso ondo, mila esker, agur, bai. Eta beraiek aurreratu duten bezala, aurtengo ekimena ez da orain arteko bezalako plazako bilgune horretan deno batuko garen ospakizun hori. Aurten denok etxeetatik, gure balkoietatik, edo gure etxe ondoko espaloi eta auzoetatik, zai, pazientzia handierekin, itxarongo diogu, distantzia mantenduta, neurri denak errespetatuz, agurtu egingo ditugu, eta gero bakoitza gure etxeetara joan beharko gara dakizuenez, antolatzen ari garen hau, ez delako kalejira bat, ez delako atzetik joateko ekimen bat, gure helburua ez da jende pilaketak bultzatzea, baizik eta umeen ilusioa mantentzea eta berpiztea, orduan denon erantzunkizunari, dei egiten diogu, familiei batez ere, neurriak ondo mantentzea, ibilbide bat jakinaraziko dizuegu, aurrera xeago, 24 baino lehenago, eta importantea izango da, bakoitza bere bizitokitik gertuen dagoen auzo, kale, eta alba da, leihoetatik eta bentanetatik eta balkoietatik ikustea, txukunago izango da. Eta hori da gure partetik adieraztea nahi duguna. Denon ardura, beti bezala, neurriak, distantzia, errespetua eta denon artean jai hau posible egin dezagun. Gora bera, zeira kaldena, abiatuko da, Mari Domingikos ondo esan du, tratorrean abiatuko dira beraiek kaleetatik, gu beste guztiok geldi egongo gara, zera estatikoa izango da hein handi batean, beraiek izango dira mugituko diren bakarrak, orduan zeiretatik aurrera pazientziarekin bakoitzak bere inguruan itxaron beharko du, guk markatutako ibilbidean bakoitzak dagokion espazioan itxaron, eta gero bukatutzat emango genuke aurtengo ekimen berezi hau. Badakizue, arauak hor dauzela, kalejirarik ezin da egin, beraz, apur bat kontu apur bat egin. Bai, batez hori, ez da, herritarren ideia, bakotxaren lekuan, eta... Hori da. Laguntzagiak eramango dabez, beraz, bai. Gutuntxua, laguntzaileai, eurek egoian joango dira, orduan, ez da egongo inungo kontakturik, eta distantzia hor bermatuta daukagu, baina, egia da pixkat... Gutuneko, eta lauan bertan emoten die... Bai, aukera egongo da, bai. Aukera egongo da, laguntzaile biaz lagunduta joango dira, orduan, sakuan eta ondo antolatuta eta lasai, importantia dana da, jentia atzetik ez jarraitzia, hori da. Edo espaloian baldin bada, estatiko, danok estatiko, eure mugitzen direlako. Pixka mezua hori azpimarratuko bazenuen, importantia da, igual detailea galtzen dira, eta hori da guk benetan balorean jarri nahi ginuna gaur.